ongitorri lehenik eta behin, guraso.eus ekimeneko lehengo podcastera. Estrenatzen dugu podcastak gurasotasunan inguruan hitz egiteko gune honetan. Egia esan, audio formatuko podcastak urteak goiaz egiten, 100 bat egin dauzko, baina baliatu nahi ginen, goienak eskintzen dauzkun txoko hau, gurra bat emon eta bideo podcastak ingo ditugu. Guraso moduan ikutzen gaituzten gai ezberdinak jorratzea asmoa, hausnartzeko, hitz egiteko, eta horretako gonbidatu ezberdinak proposatuko ditugu eta ekarriko ditugu ona. Zenbatero ez dakigu, noiz, euskalo, baina, goiaz poliki bidea egiten, hemen goienakoek eta peruk lagatzen moduzko bintzat. Eta gaur ekartzen eginuan gaixa da eskola kirola. Eskola kirola, guk modu baten ezagutu izan dugu, azkenengo urteetan, esango dugu azkenengo zenbat urte, goi bat, 30 urteetan. Eta urtarrian, albiste batekin topu ginoan, esaten zebana, gauzak aldatzeko epai bat zegoala, ez? Orain arte, 13 urtetik, 13 urte bete arte, beharrezkoa zan, klub bateko, talde kirol bat egiteko, eskola kirolan izan motea. Eta horrek, bermatzen zeban gauza batzuk. Eta orain urtarrian, epai batek esan zeban, beharrezkotasun hori esala zilegi eta hor dago, prozesu judiziala dago. Eta honetaz hitz egiteko, bi lagun ekarri ditugu, gonbidatu ditugu, esku esan duzko eta gu oso pozik, Juan Aldaz eta Oidu Usabiaga, biak ere gai honetan hausnartutako pertsonak, biak unibertsitateko irakasle, bata soziologo moduan, beste aldiz jarduera fisiko eta kiroleko fakultadian. Eta, bikote, ongitorri lehenengo eta behin. Eta txarrik asko, gure embajada gorrazkarren. Epaiak ekarri lau mai gainera gai hau, beste behin, ez da lehenengo aldia, 2016an bekarri zeban. Karo, honek, guraso ikuspegiti, familien ikuspegiti bai, aldaketa batzuk aurre ikusten ditu, edo ez ikusiko dugu, baina aldaketa batzuk bai suposatuko ditu. Ez da izla bizizan duzuen epai hau, izla bizizan duzuen aldaketa hau zuekola hausnartutako pertsona bezala. Bikote? Ni denoi mugitu dizkigu barruak esateko, posizionamendu berri bat hartzeko behartzen zaituelako, ez da, bai guraso bezala, eta gure kasuan, akademiko bezala ere bai izango nuke. Nire kasuan esango nuke gurasotasunetik sentitzen dut beti beharra aurrengan fokoa jartzeko, kasu honetan nik nire seme-alabengan esango dut, baina baita beste seme-alabengan ere. Eta iruditzen zait, zoritxarrez esan nahi dut, akademikoa batzen da hor, gurasotasun hortan, eta esango nuke epai honek bideratzen duela agian espezializazio goiztiarraren bideak bermatzera, ezta? Edo, bide ematera behintzat. Eta nik laburri izateko hasiera hontan, esango nuke gurasoei esango niekeela pentsatzeko beraien aurrengan, eta horrek espezializazio goiztiarrarekin duen lotura nahiko nuke gero aurrerantzean aurkeztu. Niri oiduren antzera bi rolak ere nastu ite zaizkit, ez da? Soziologo eta itarena, ez kasu honetan, bizitzan orokorrean esango genuke, eta arriskuetatik haratago ere nik akaso beste txamponaren aurpegia jarrita esango nuke honek ere aukera bat suposatu beharko lukela, ez? Akaso orain artean lasai samar bizi izan gara hemen Gipuzkoa alden, multikirola bermatzen zuen halako arau bat egon bat zegoelako, eta orain epai batek esandakoaren bueltan, naiz eta behin-behinekoa den epaia, izu badirudi hori kolokan jartzen zaigula, ez? Eta ikusi beharko dugu, arrisku hori egon badago, baina aukera ere izan bedi arau honen atzan dauden edo asmo honen atzan dauden balioak sustatzen jarraitzeko, ez honik. Aipatuzu Gipuzkoa, ze hau Gipuzkoako kontu bat da. Gipuzkoan isla baten bizizak osoitxe arte, beste lurraldekin alderatuta? Eskola kirolari dagokionez, edo funtzionatzeko moduari dagokionez? Alderdi batzutan, Alderdi batzutan esango nuke eredu, nahiko berezia dela, edo
baina berezia da lege batenpean eta lege horrek ez dakit Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa hartzen ditu eta lege horretara ziur aski gehien gerturatzen den eredua Gipuzkoa da. Horrek ez du esan nahi legetik kanpora doanik, ze askotan ohitura egoten da alderak eta hori egiteko, eta esateko, Gipuzkoa da desberdinena beste bietatik, bueno, legetik agian gehien betetzen duena edo gerturatzen dena ere bera da, ezta? Orduan, bueno, iruditzen zait Gipuzkoaren berezitasuna balioan jartzeko kontu bat ala hori. Agian Gipuzkoako ereduak aurra eta hezkuntza jartzen zuen erdigunean bestelako interes batzun aldean? Nik uste, guzti honen atzean, badago begirada bikoitz bat edo bipolaridade moduko, uste dut bai batetik egondala multikirola sustatu nahia eta kirola bitartez balio batzuk landu nahia aurra erdigunean jartzea, bere interes gorena hor mahai gainean jartzea, baina baita ere nik uste egondala arrobi logikari kontra egitea, konkretuki gizonezko futbolaren arrobi logikari, eta bi indar izan dira, eta biei aurre egiteko erraminta berdina baliatu izan da, eta ez da gauza bera, sustapen hori eta ekibite hori, eta nik uste dut hemengo eredu hortan, orain mai gaineran jarri dana da, askok eta askok, bueno, sustapen horri begira, gaso bestelako proposamenak eta euskatela, eta aldarrikatzen jarraitzen nahi dutena hori, esatea, espezializazioa, eta hor jarraitzen dutela, eta ikusi dutela bidea, eta aprobetxatu dute aukera hori, bere interesa mai gainean jartzeko. Bueno, fondoan dagoen gatazka, betiko gatazka izan alda, edo plantatzen dana ez mai gainean dala, bueno, kirol kluben interesak, edo gaur egun kirol profesionalaren interesak izan aldienak, ez? Egitura piramidal bat, non hasiko de alek eta aur gehien, eta hortik joango dira jausten gehiengo bat elite batera iritsi arte, eta horrek bere logika dauka, kirol kluben edo kirol taldeen logikatik, edo beste logikoa, aurra jarriko berdigunan, alekita gehiena frogatzeko, eta ero hortik, joango da, ere ekitzen, bere ibilbide kirol edo jarduera ibilbidea. Hori hor da fondo. Eta nik ikusten dudana da, adina hobetan mintzat, adin txikikoa direnean, kirola helburua edo bitartekoa dan. Eta nik uste hor askotan nastuta gabiltzela gurasoak gugeuk, hainbat guraso, kirola ez da bitarteko, ohitura osasungarriak eta garatzeko, bestelako balioak lantzeko, nik nire semea alaba, askotan uste dut berezikiak aso semea, futbolaria izatea nahi dut, eta hori lortu aldera, edo zer egiteko pres nago, ez da? Eta uste hori hor badagoela mai gainean, hori nola aurre egin, uste berriro lehen esate genuna, zematek eta zematek ze interes daude hor jokoan, ez? Aurren askotan ez dago, zeren are gehiago aurren interesan eta ametsa futbolariarena betetzeko, oiduik ni baino asko zobeto esplikatu dugu, hobe da beranduago astea, espezializazio goiztiarra ez ematea, baina guraso askok eta asko hori ez dute ulertzen, uste dute lehen baino lehen hasita hobe dala, eta oker daude gainera, ez? Bestelako gauzetarako ere txarra ditzateke, baina oker daude, baina betikoa hor, arazoa zein da, horra duten atzean interes ekonomiko ezberdinak, eta arrobiaren logikan, futbolari famatu bat atera asmotan, bidean zemat erretzen diran, bada bosta jola zaionik ere. Saltxa hontan ez da erraza guraso izatea. Eta guraso garen guztiok dauzkagu dena gure esperientzia, gure sinismenak, gure eragin bideak, iturriak, eta nik esango nuke hor ez dala erreza gurasoak erabakitzea nora zer nahi duen, ze muturrekoa izan liteke Messi nahi duen gurasoaren planteamentua, ez da? Eta horrekin esan nahi duana da, badirela noski horrelako kasuak, baina badira baita ere esango dutenak, ez nik ondo pasatzea nahi dut, nire aurrari gustatu egiten zaio aktibidade hori, agian ez du egiten hausnarketa zergatik gustatzen zaion aktibidade hori, ez? Eta era berean ez du beste zer egin nahi, eta ez du zera egin nahi, ezta? Eta nik horregatik beti izaten dut, gurasoen bai interes eta erabaki hauek oso errespetagarria direla gehienetan, gizarte hontan dagoen, Joanek esan duen moduan, eragina eta kanpoko eragina esan nahi dut izugarria delako. Eta nik horregatik hor iruditzen zait beti
gure aldetik behintzat pauta batzuk eman behar genizkiokeela, eta ezin dugu nekatu, ze badakigu badagola alako beste sistema oso bat, komertzializazioaren sistema, merkantilizazioarena, oso indartsu hor, ezta? Baina nik uste dut mezuak izan behar duela aurraren espezializazio goiztiarra ekidin behar da, eta horrek esan nahi du kirol bakarrean, naiz eta berak ulertu nahi duela aurrak, ikusi behar dugu alako bestelako jarduera batzuk egiteak ere onura izugarriak ekartzen dizkiola, eta baita muturreko Messi pentsatzen duen guraso, edukiko duela pentsatzen duen guraso horri ere esan bartzaio, segurazki asko zobea dela eta eraginkorragoa, efizientzia aldetik, errendimendura begira, beranduago astea esan duen bezala Joanek, orduan, eske galtzekorik gutxi da. Hori frogatuta eta ikertuta dago, ez da? Bai, konsensu zabala dago eta, esango nuke baita osasun ikuspegitik ere hartuko bagenu, alako pediatren konsensu handiak daude nazioarte mailan, ekiditeko eskatzen ari direnak gobernu guztiei espezializazio goiztiarra, eta hori bat dator baita ere goi errendimenduarekin, ze gehiago lesionatzen den aur bat edukiko dute azkar espezializatzen hasten direnek, logika duelako, edozein lanetan bezala gehiago errepikatu, gehiago intensidade handiagorekin, oraindik garatu gabeko aur batean egiten duelako, eta beraz, hola esateko multikirolak daukan babes efektu hori ez dauka, bakarrik horretara bideratzen delako. Eta, klaro, kirol klub batzuek denak ez ditut zaku berdenean sartu nahi, niko 20 urtez egon naiz batean. Neroni jokalari, eta, klub denetik egongo da. Baina aurre erdigunean jartzen ez duten klubak, eta horiek dira, ez dakit, talentuen identifikaziora, promoziora, horren merkantilizaziora doazenak nagusiki. Gero eta gehiago dago hori, Badago bai, ze, ja klubetik aratago dazen akademiaren kontzeptu bat ere hasi da, ezta? Non aurraren goitik berako profesionalizazio bat egiten duen, baina, klub batzuk bazeuden dinamika hortan. Hoiek pentsatu behar du guraso batek, zen nire azkenean klub hoiek eraldatzea oso komplexua da, baina bai instituzionalki hoien kontra joan beharra dago, hori nabaria da nire ustez, espezializazio goiztiarren kontra joateko bide bat izan behar du, eta gurasoi eskatuko nieke ahalik eta nitzen egitea, eta ez dan antolatu ere, hau ere ez dugu ateratzen, baina ez antolatua ere utzi eta pentsatu horrek ze aberastasun emango dion aurraren motrizidadearen garapenari. Eta garapen horrek eragina du bere bizitza guztirako, egunerokoan, baino etorkizunerako ere bai, hortik joko nuke. Asko eskatzea da familiei hori hausnarketa hori egitea. Ze, karo, familiek badakigu, hirurogeko seme-alabak, egunerokotasunean behar dozuna da, osa praktikoak, ez? Denborak die, mugatuak die, hori. Askotan, eta izan alda, ez? Jarrita olako sistema batek eragiten dutuna da, denbora gehiago eskini behar izatea, jarduera fisikoari, edo kirolari, edo eskola kirolari, edo gainera, nire seme-alabak nahi dago saskibaloian egitea, eta, ez? Orduan, karo, honek eskatzen duena da, geldidu, pentsatu eta erabakiak hartu. Eta ez dakit nik hori egiteko prest garen. Ez dakit, nik ere ohituek esaten zuenaren arira, ez, alegia, guraso gutxi batzuk egongo dira bai beren semea alaba Messi izatean nahi dutenak, baina badira beste asko, akaso ereduarekin ere, alako, mesfidati edo diranak, zuk aipatutakoagatik besteak beste, kontziliazio kontuak dirala, derrigorrezkotasuna, zeren hor ere badago diskurso oso, en fin, biurri bat, askatasunaren ingurukoa, nire askatasuna, eta epaiak berak ere hori esaten zuen, jende aska izan alez, barkatuko jazu, gizarte orotan arabak daude, eta derrigortzen gaituzte, gure seme alabak 6-6 urte bitarte eskolara izatuak izan behar dira, eta alabedi, esan eta arabak ere hortarako badaude. Eta guzti bat gu gaina, kirolak bitarteko bat izan daitekela, hezkuntza bitarteko bat, kaso ere, ez, zergatik anez derrigortu edo ta arautu, ez. Bai, nik uste dut hor badagola zer landua zentzu hortan alegia. Guraso guzti horiek orain mapatean ikusi duten bidea eta ikusi duten eskola kirolarena, nik uste igual begiratu ardegula zer beharko luketen hobetzeko, ez? Eta igual pentsatu ardegu hau, berriro dio lehenoko ideia horri jarraiki, aukera bat behar duela esateko, nola hobetu eredua, zer eredua perfektuara ez da. Tokian toki gainera, igeak batzuek ere besteak beren modura, nik uste dut, pentsatu ardeguna, zen nola hobetu, ez?
argi dagonik. Arautu beharra, ja tristea da, eta penagarria da hau judizializatu izana, baina nik uste ere balio behar digula eredu honen alde gauden hoi, eta zientziak ere horrela esaten duelako, esatea izue, hemen jendeak, nola esan, informatu behar dugu, ikusi behar dugu, sinistarazi behar diogu hau dela bideo berena bere seme-alabentzako, naiz eta errendimenduko bide bat egin, eta hortan antza faiatu deguen batetan, ez? Eta zenola egin, zenola konbentzitu, evidentzia zientifikoarekin, igual eskaintza errestuz, balia bide gehiago emanda, ez? Nik uste etor badaudela, eta ez nuke, barkatu etxik, gauza batxo bat ere esaniko nuke, guzti honen atzan ere, astu egiten zaigu nik uste hezkuntza esparru bat ere badala, eta astu egin zaigu ere hezkuntza formalean jarduera fisikoa zen olako tokia galtzen joan izan den, ezta? Eta akaso, hainbat gurasok ere beren semala kirola egiten nahi dute, eta ikusita beste zera hori bideak hartzen dituzte, igual ez egokienak, ez aproposenak, baina ez dago fede txarra beti ere, eta ez dago beti ere, nola esan, mesi izaten nahi hori, ez? Badago distantziatze bat hezkuntza eta kirolan artean. Eta hori, ikusi da, ez? Epatu duzu mesela hezkuntza formalean gero eta leku gutxiago, eta hezkuntza ez formalean edo eskolatik aratago, gero eta distantzia handiagoa, ez? Bi esparruen artean. Eta emoten dau, ez dakit, badela horrez aipatu un interes ekonomiko izan ala, interes errendimentu askarerako, edo kluben interesak, instituzioek interes horrei muga jarri beharko lekioke, esan behitu ez, hemen, onaino hezkuntza da, hortik aurrera, onaino zaindu beharko ginuke. Nik aurrekoan politikari bati entzuten niona, ez? Zenola askotan esaten dugu ereduaren arrakastaren ikurra dela zenbat futbolari edo kirolari profesional ditugun lehenengo mailan. Niretzako hori ez da arrakasta ikur bat. Albo kalte bat ere badala esango nuke. Ez dio geizki dagoen, baina helburua ez du hori izan behar. Niretzat arrakasta da, Gipuzkoako gizartea, aktiboa izatea, balio positibo batzuk eukitzea, euskaltzale izatea, zeren gauza guzti ere landu litezke kirol esparru horietan, baina beti ere txertatzen baditugu, eta berriro diot, hori baliabideen kontua da, ez? Baina arrakasta hori didala sinisten jarraitzen dugun bitartean, geizki guaz, eta aurrekoari lotuta, ez? Hainbat eta hainbat guraso, beren seme alabak apuntatzen dituzte eskolara ez, halako hausnarketa badutelako, sikiera ez, Messi izatea nahi dutelako, ez eta bestelako, ez? Ondo datorkielako, zeren lauterdia, bosterdia bitarte, ordutxo bat gehiago irabazten dute, lanera joateko, ez dakinora joateko, prezio interesgarri batetan, eta hortan igual nik uste falta dugula marketing lan bat, edo pedagogia lan bat, nola jendak ikusten, nahizu hau garrantzitsua dala, eta bai, ez dakize taldera eramatea ondo doak izulako merkeara, hor, ezitzen ari gara zure seme alaba, zen hundik ari zara eramaten, ez? Gauza komplikatuagoa dira askotan, kasuan kasu, kontziliazioak, ez dakit zer, baina tira. Soziologo handi bati entzunion, Juan Aldaz izena zuen. Instituzioek batzutan zoritxarrez gurasoen erabakien gainetik egon behar dutela. Eta gai komplikatua da, berak oso goxo tratatu zuena. Baina zoritxarrez guraso batzuk hartzen, berein aurrekiko hartzen dituzten erabakiak gai honetan ere oso arriskutsuak dira. Eta bueno, bereziki azpimarra nagusia eta konsensu handiena osasunean dago. Eta ez bakarrik fisikoan, baizik buru osasunean ere bai, ezta? Zerbaitegatik hautsitako jostailuak hitza ere erabiltzen da akademia edo talentuen identifikazio eta promozio hortan ibiltzen diren kluboietatik non bukatzen duten batzuk, ezta? Ze normalki arrakastatxuenak ikusteko joera dago baita ere, kuriosoa da, ez? Gora iritsi direnak, baina bidean gelditu direnak, bueno, normalki horrelako klubetan eunekoak, 80 gorakoak eta izaten dira kalean edo kanpoan geldituko direnak. Orduan, bueno, ikusia dago, zientziak ere hori ikusia dauka, ja espezializatzen diren horien artetik ere 1% ere ez dela iristen. Orduan, bueno, hau ikusita, iruditzen zaite, guraso batek pentsatu behar duela. Ondo pasatzea nahi dut nire aurrek, hori da nire helburu nagusia, gehienen ahala izango dela sinisten den nik, baino egunero txokolatea nahi adina jaten uzten ez dion bezala,
agian mugatxo batzuk ipini behar dizkio, berriro mugen gaia atera da, baina eske gurasoak ere mugak ez baditugu jartzen, agian ez gara oso hezitzaile onak, etxean, eta mugak konotazio negatiboak bezain positiboak eduki ditzake, ezta? Eta muga bat izan liteke eta oso simplea, eta da gauza batetan denbora askoan, gauza berdinean, ez jardutea jakinda oso errepikakorra dela, intensitate batzu dituela, eta orduan aldatzeak ekartzen dio aberastasuna izugarria, eta gero segurazki ekarriko dio barne motivazio bat, ekarriko dio berak aukeratzea, hautatzea, ekarriko dio ikustea lagunak ere mugitzen direla batera, baina, ostra, berak beste baliabide batzuk dituela eta lagun izateko jarraitzeko aukera, eta segurazki berriro ikastetxera noan ere, ikastetxeak ematen ditu haur guztientzako bermeak. Klub batek agian eman ezin ditzakeenak, naiz eta nahi duen, ez dakit, esango nuke, formatzaileena izan, klubak zoritxarrez jaiotzetik, kirol klub baten helburu nagusia irabaztean gelditzen da. Zeharka nahi badezu, difusoagoa egin dezakegu, eta segurazki asko oso esaten dizute, oso hezitzaile egiten dute klub asko, genik ezagutzen ditut asko, Baino, ikastetxe batek inoiz ez du jarri behar, edo ez luke jarri behar, berez pedagogikoki ere, bere barruan darama, bere ikuspegiak izan behar luke, denei aukera eskaintzea, hezitzaile izatea, eta naiz eta batzuetan ez klubetatik ere esaten zaion, baina ez dute teknifikatzen behar bezala, baina eski igual ez da helburua, gero zuke ingo dezu hori. Eta nik azkenengo gauzatxoa, klubak satanizatzearena ere arrisku bat ikusten dut. Naiz eta, badiren kide batzuk, hor satanizatzeko joera hori dutenak, esango nuke kluba badela estrategia bat, gutxi gehiago bere arriskuak ditu beste gauza guztiek bezala, baina bada estrategia on bat norbaitek bizitza guztian gero jardura bat egiten jarraitzeko. Izan hori edo beste bat, baina antolatutako jardura bat denean ikerketek esaten dute oso estrategia egokia dela jarraitzeko bere bizitzan. Bai, eta parkatu, nik ere horri helduta bidean nintorrela pentsatzen nahi nintzalako. Akaso, orain arte ez, demonizatu edo egin diran hainbat klubak edo federazioak, igual, erakarri behar dira honetara, ez? Igual klub bat bera izan diteke, naizta futbolekoa, eskupilotakoa izan, bertan ere, multikirola lantzeko esparru bat, ez? Eta evidentziatik eta aliantzatik, bai, etorkizunera zure helburua da, gero, eskupilotara edo saskibaloia naritzea, baina 12 urte bitartean edo aliatu ere, nola bilakatu, ez? Alegia ez, ikusia dago, zurerako ere, zure interes egoistagoetarako ere, hobe da aurra hauek denak bere besterako zera bate lantzen badute, ez? Asko kompetentza diferenteaina. Eta ez areriokotasun hortan, nik uste horrek ere badaukala. Azkenean logika kontua da, logika horretan aliatuak topau, eta agian logika edo aurra erdigunean, aurra interesak erdigunean, edo eskuntza erdigunean jartzen den logika honek, klubak ere aliatu izan alditzu, ez? Eta nola topo balien zubi horrek, claro, nik gaur egun ikusten dut, mezu jendartetik etortzen algun mezuak kontrakoak direla, ez? Eta batez beharriko eta eredu modan futbola, ez? Futbola, gaur egun futbolak mai gainean edo guri egunerokotasunen bidaltzen duzkun mezu guztiak, gure hezitzaile guraso ikuspegitik oso kontrakoak dira, ez? Orduan, hori nola egin, ez? Transizio hori nola egin, eta hori asmatzeko dago, ez? Bai, nik ala ere berriro jarriko nuke azpimarra gurasoetan, horri erantzuteko, Bai. Begira, ikerketek esaten dute, norbaitek jarduera fisikoa edo kirol bat egitera bultzatzeko eragile nagusienetakoak gurasoak dira. Ez da ez klubeko entrenatzailea, ez da heziketa fisikoko erakaslea, eta guraso bat da, pertsona agente bezalarin ez orain, hau da, pertsona bezala, pertsonen artean, dagoen eragilerik potenteena. Baita telebistaren gainetik ere segurazki, ze etxean zuk sor dezakezu alako diskurso bat, mezu bat, giro bat, baita zuk nola egiten dezun ere, eta horrek egin dezake bai onerako eta txarrerako, klaro. Orduan, pentsatu behar genuke, azken datuak dauzkadanak Gipuzkoakoak dira. Gipuzkoako 3.000 aurrekin eta orain beste 2.000-arenak aztertu ditugu eta berdin mantentzen dira, 5.000 aurren datuak dauzkagu, eta 5.000 aurrek esaten dute eragiten duen pertsonari garrantzitsuena aita eta ama direla.
Eta urrengo postuan dagoena heziketa fisikoko irakaslea da. Ez da entrenatzailea ere klubekoa. Horrekin esan nahi dudana da, eragile horien hainbesteko garrantzia ikusita, gakoa gurasoetan dago. Eta berriro ere gurasoetara bueltatzen gara. Orduan, klubak, telebistak, lagunarteak, ze lagunak ere badira, eragin handia dutenak, badakigu bereziki adin batzutan blokean joaten direla, eta bar. Baino jarraitzen balin badu alako ekosistema sano batek familian eta lortzen balin badugu beste gauza batzuetan bezala telebistaren eta alako komunikabideen eta sare sozialen eragin hori gutxitzea beste aukera batzuk gozamen eta gozagarri direla aurrentzat ulertaraziz. Nik uste bidea hor daukagula. Hori bai, ezin da kendu 13 urtera arte ikastetxea erdigunea izatea, ze bestela horrek hankaz gora botatzen digu ezaugarri. Arriskuan, hala ez? Hori, arriskuan hori dago, ez? Hau da, beste interes batzuk egotea erdigunean. Bueno, arriskuan dago, baina tira, ere ez dezagun ahaztu, eskola kirolan parte hartzea gurasoen autu badala. Eta igual IG-etatik ere bide alternatiboak eraiki ditezkela, ez? Esan ez, bai, formalki hori dago, baina ni ohiturekin bat nator gurasoak daukagu hemen izugarrizko ardura. Eta azken garaiotan ari gara gaina dena legetatik edo kudeatu nahien, eta izu, legeak hor daude, alik eta gutxien gainera sartu daitezela gure bizitzan, behar ditugu ados, baina alik eta gutxien, baina badaude bide alternatibak. Ekosistema horren eraikuntzan geu ere bagera parte eta arduradun. Eta hortatik, egia sinesten badugu kirolak kokatu behar duela gure herrigintzan, gure seme-alaben osasunean, ongizatean eta etorkizuneko gizartean paper bat, hori lapiko hortan txertatu beharko dugu eta landu, eta nik uste hortan gabiltzala. Uste dut, gurasoen ardura hortan ezinbesteko dela, eskola erdigunean jarri behar dela zalantzarik gabe, eta lege honek eukiko du bere bidea, batzuek baliatuko dute balore hauekin bat estatuzen gauza lantzeko, baina beste batzuok oraindik ere aukera badugu honen bidetik aurrera jarraitzeko, eta esateko aizue, kirola gurean, gure seme-alabekin bitarteko bada, aipatzen ari garen helburu hauek guztiak lantzeko, eta hori bermatuko dugu. Eraikitzeko gauza berriak planteatzeko momentua hau da, epai honek aipatu oso aukera bezala baliatu aldugula bai, gaia erdigunean dago, hala ikusten du behintzat. Hemendik eraiki alda zerbait ezberdina, zerbait berria, zerbait onartuta oinararteko ibilbidea, baina hemendik aurrera zer egingo dugu. Nola eraikiko dugu jarduera fisikoa, gozamena oinarri ikiko da ben, sistema ezitzaile bat. Nik uste du ere hortan, kasuan kasu galdera potenta da gero badakizu, ni neukeren ere semen hezkuntzan egunero hor improvisatzen eta saiatzen eta hankasartzen eta ateratzen eta aurrera egiten, ez? Nik uste gutxienez jakin badakigula zerk ez duen funtzionatzen, ez? Gu gure seme-alaben eskola ikastola aukeratzen dugunean, erabaki oso garrantzitsu bat hartzen dugu, baina kaja batetan sartzen gara. Kaja horren barruan gero beste gauza egiten diran, egunerokotasunean, gure igeko parte hartzean, gurasoekin hitz egiten dugunean, gauza guzti horietan, ez? Erakusten dugu edo islatzen dugu. Ni ez naiz nola esan optimista edo baikor realista bat naizela esango nuke, ez? Hori paradogikoa dela, inguruan ikusita ere gauzak ez daudela erraz, pentsatu nahi dut guraso bakoitzak badaukagula gure gaitasuna, gure txiki eragin esparru hortan, gauzak gure bidera eramateko, ez? Eta legeak egingo dute bere bidea, legeak ere bere garrantzia badauzkate gure mugak eta geure aukerak eta finkatzeko, baina egunerokotasunean, gure eskolatik nik uste dut, IG-etatik eta badaukagula aukera esateko. Hemen, gure eskola honetan, eskolaz kanpoko kirol eskaintza alakoa behar du. Menditxangoak egitea, futbola praktikatzea, mistoa doizatea, adin ezberdinetakoak, guraso, gauza asko gertatu ditezke. Honetan, berriro diote, sustapen hortan, uste dut asko daukagula egiteko eta asmatzeko, baina askotan ikusteti igual lan egin degula ekidin nahien arrobiko logika hori, bere eragina ere baduelako, baina nola egin dezakegu? Ez dakit, egin ala, saiatuz, eta gure seme-alabei zenik.
gurasoen eraina nik ikusten dut. Nire semeak ere futbola ez dute gustoko, batxan ez dugulako gustoko. Eta inguruan futbola gustoko duten aurruen gehiengoan nik ez dut alako azterketa esango nuke zientifikoa egin, baina behatu da, ikuste, futbola gustoko duten seme alabak, beren gurasoak gustoko dutelako da. Eta noetara joaten diralako, eta badakize, eta hor, alako konexioak egon badira, eta gainera bereintzako hori da kirolari izatea, ez? Hori da beraien referente, hori da arrakastaren ikurra. Beste batzuentzako, hori ez da, ez? Beste batzuentzako arrakasta ikurra da, gure seme-alabak zoriontsu ikustea, lehiatzea eta galtzen eta irabazten jakitea, frustrazioak kudeatzen jakitea, ez dakit. Nola, ez du ikusi ez du, ez, hemen erantzun gutxi, soziologoak ala hortarako bai, meloia ireki bai galdera, baina soluzio bidea. Nik instituzioi eskaera bat egingo nieke. Derrigortasunaren baldintza hori ez baian gelditzen balin bada, dudari gabe agian bidea izan behar du gutxienez, eta hau teknikariei baino agian politikariei esan beharko nieke. Espezializazio goiztiar bortitz hori egiten duten klub horien kontra jo beharra dago. Ezinbestekoa da. Ze horrek badakigu oso eragin negatiboak dituela aur hoiengan. Eta segurazki zoritxarra da, baina iaia aur baten babesak guztiz baldintzan eta guztiz ezbaian jartzen duten klubak dira. Orduan, nik esan nahi nuke horrekin, esan dudana, guraso izango nieke ikastetxean kokatzeko bereien aurra orduzkanpo ere egiten diren jarduera hauetan. Hori abia puntua, antolatua nahi badu, esan nahi dut. Antolatua nahi ez badu, dudari gabe, gogorarazten diet, bereiek direla referentzi nagusienetakoa lagunekin batera. Bereiek dira. Eta instituzioak aldi berean, iruditzen zait, berme bat sortu behar duela, aurra zaintzeko. Ta aurraren interes gorena ez da esatea, zer nahi duzu egin? Futbola. Bueno, kontuz, zer dago horratzean? Pixka bat irakurketa bat egin behar da, zenbat faktorek eragiten duten hor, eta orduan, kirolan iztasun edo, baita jarduera fisiko kirolak ez diren da leia ez diren beste jarduera guzti horiek eskura jartzeak, emango dion aberastasun hori bermatu egin behar du instituzioak. Epaile batek esan balin badu ezin dela derrigortu hori egitera, naiz eta 30 urtez funtzionatu du eta oso ekosistema sanoa sortu du, aur guztientzat sortzen duelako aukera, eta Gipuzkoan gainera eki badaude beste programa batzuk, non pentsatzazu desgaitasuna duten aurrak ere konbentzionala den taldean ere egiteko aukera sortzen den. Zenbat tokitan egiten da hori. Nola egin dezakezu hori bakarrik kirol bakar bat planteatzen balin badezu? Ez da posible, desgaitasunak eta halako dibertsitate bat daukagu, eta zorionez hori aberatsa denean, hori bermatzeko bide bakarra bi plano horiek ikusten ditut. Orduan badaukagu zer egina, badaukagu, bidea badago, eta etorkizuna ona da. Jarriko dute harritxoak. Aipatzen duzunean, instituzioetatik espezializazio goiztiarra bultzatzen den klubak bizkat horrek mugatu behar dela. Aldi berean ikusten da espezializazio goiztiarra bultzatzen den klubak dela klub erreferente, nagusi, indartsu eta presio lobby gehien egiten daben klubak. Orduan, eskatzen dutena, da... Eta segurazki referentzialtasun hori jendartean oso irabazita ero oso onartzuta daukenak, ez? Hor eskatzen dutena da talka bat egitero, eta Bai, nik uste hor zuge jarri dezula hemen, nola esan, harria edo nork esango dio errealari, haizu, zure praxiak beste askorenakin konparatuta asko zobeagoak, asko zere etikoagoak, eta nahi duzuna, baina hala ere arrobi logikan oinarritutakoak, hainbat eta hainbat gauza, nola esan, bestela edo egin behar ditula, atzeratu egin behar ditula, ez? Hori da, hain zuzen ere egin beharko dana, baina gertatzen dena horrek ere, ze ondorio ditzake bozketan eta bestelako interesetan, hori horratzen da, baina guztiz ados oiduik esaten zuenarekin, hortan datza alegia. Ezin dugu onartu alako aurraren kontrako zerarik egotea, bai? Bestelako interesak tarteko. Nik aurrekoan parte hartu nuen alako ekitaldi batetan baziran, bereziki bi futbolari profesionalek beren esperientzia kontatu zituzten, biak ere arrakastako futbolariak, alegia, lehenengo mailatan eta ebitakoak,
Eta zenua kontatzen zuten bere gaztaroa, haurtzaroa, alegia. 11-12 urte zituztela beren familietatik aldendu beharra, ez? 2-3 urtez eta ze sufrimendu bere gurasoetatik, bere lagunenganik, eta gero, irakurketa atzera begirakoa, positiboa, 100% hortatan daudelako, nik ere pentsatzen, ze tristea, ez? Adin hortan, ez? Zure lagunekin, gurasoekin, bestelako goxotasun batetan, bestelako esperientzia batzuk izan behar dituzunean, hor, buru belarri, zer eta ea futbolari profesional aterako zaren esperoan. Eta horrelakoak zenbat egongo dira oraindik egun ere, ez? Eta zer eta gainera, egunkarietan, komunikabideetan jartzen ditugu, arrakasta eredu bezala. Ez dira, hori da, nire uste gaina, esan nuke, frakaso bat ere bezala irudikatu genezakela, zuritzen ari bai gara, ondo zaindua izan ez dan, garai batean aurra izandako hori, bide hori positiba bezala, eta ez da, baina zuk ondo esan bezala hori, nork esaten dio Errealari, edo atletik bati, Gipuzkoan ere eragina duela, edo beste klub batzuei, aizue, eta berriro diote, futbolaz ari gara, ez da demonizatzeko futbola, beste kirolak bezala polita ere badalako, baina horra zean mugitzen duen guzti horrek danak, ikusten dugu zen dure euki ditzagen. Eta hor ez badegu arauetatik ere argita garbi finkatzen eta araba jarri eta aplikatu, eta gero zigorrak eta ondorioak horrek implikatzen duen guztiarekin. Zeren gaina egungo gizartean bagabiltz eta bukatzen dute. Askatasunarekin, ez? Zu nor zaran ere askatasuna mugatzeko lehenoko. Baiet, gizartan bizi garen einan arabak dauzkagu. Eta gizarte zela erabakitzen badegu gauza batzuk sustatu nahi ditugula, positiboak direlako eta landu nahi ditugulako, horiek bermatu behar ditugu. Eta horien kontra egiten dutenak, jarraitu eta... Goi errendumendura bideratu nahi dutenei agian, edo hain argi daukatenak agian hor bukatuko duenen guraso hiei ere, esango nieke nazioarteko ikerketek esaten dutela, inbertsiorik handiena zerbaitetan murgiltzeko, kirol errendimendu gorenera bideratuta, 16 urtetik gora planteatzen dela, nerabezaroa baino beranduago goi errendimendua lortuko duten edozein kiroletan dela, ia gehiengoa. Oso gutxi daude ez dienak ala lortzen. Orduan, zeintzu gutxi dauka, hola esango dute, hitza, lanean jartzea aur bat hain goiz. Ze lanean jartzen dute. Gero bere ogibidea izan den hoiek, lanean hasi ziren oso goiz. Eta badakit lanaren ideia hau agian arrotza egiten zaila batzu, baina benetan profesionalizatzen duzu lan batean ideia. Ze hainbeste ordurako inbertsio hori hain goiz egiten duenak, gabezi asko ditu. Izugarriak. Ze edozein lanek baino ezaugarri zehatzagoak ditu lan honek. Zaintza handi bat suposatzen diolako, kasu guztietan, bai zer egiten duen, zer ez, ezin du lesionatu, ezin du beste aktibitate batzuk egin. Eta hori hain goiz egiteak izugarrizko eragin negatiboak ditu aur batengan. Karo, guraso batek hori ulertzen ez duenean, ja sartzen gara, ez dakit, fanatikoaren terrenoan. Dala, ez, baina nik sinisten dut, eta nik badakit hori ez dela horrela, eta, zure sinismenetan sartzen zara. Baina evidentzia zientifikoak eginda daude nazioarten mailan milioika kirolarirekin. Orduan, zure kasua berezia izatea, pentsatzen bali medezu izango dela zure semearen edo alabarena berezia, kontuz, sartzera zoaz terreno batean, nun agian aurrorrek gero ez dio buelta emango gauza askotan. Ez dio emango, kontu hau da. Ez da errekuperatuko behar bezala. Eta bereziki, hor, buru arazoak, fisikoak bezain larriak izaten dira. Beraz, nik ez nioke olako presiorik sartzeko eskatuko aurrei, eta hori espezializazioak ekartzen du. Garbi dago literaturan. Beraz, egin denetik, disfrutatu, gutxienez 12 urtera arte, eta gero, nahi duzula gehiago sartu, begira, literaturak esaten du baita 14-16 urte artean ere, beste zerbait eginda ere, ona dala, goi errendimendukoek egin dutela. Eta olimpikoak izan diren horiek ere, gehienek, oraindik ere 16 urtera arte denetik egiten jarraitzen zutela. Karo, onak zirelako gauza askotan. Orduan, zaila egiten zitzaien ustea ere, eta gauza desberdinak egiteak, beti zure giharrak modu desberdinean aktibatzen ditu, eta naiztan ez izan fisiologoa, desberdin aktibatze horrek babes efektu bat egiten du beraiengan. Ez aztu, gurasoei hau oso garbi izan behar dugu. Igual saltzailo beak izan behar dugu, eta gustatu zaitori. Marketinean hemen egin barra dago apustu handiagoa. Multiak zenbat gauza ematen dizkizun, baina multiak bai lehiaketan, bai lehiaketaz kanpo, ze aukera, zure bizitza hobetzen du. Horregatik gaude hemen ere, ez marketina edo. Piskat, ez?
Ez da marketia, bai bentzat, marketa eta bai bentzat, gauzak gaiak patxadaz hitzein, da ikuspegi ezberdintatik lantzeko borondate horrekin, ez? Hori izan asmoa. Amaitzen joan beharko gazia gure hausnarketa hau, marketingan arauak ez nuen, ez? Oso luze ezin dugulako egin bez, luzatuko ginak, egun alko ginak honetaz hitz egiten. Amaitzeko eskatuko zuta hausnarketa bat, ez? Bueno, garbi dago, aukera bezala ikusi aldugula, zerbait eraiki behar dugula, zerbait Guraso.eus ekimeneko kolaboratzaile batek honen ingurari ez denak aipatzen zebar, galduta duko kirolaren esparru hau, goazen kiroletik haratago, beste zerbait sortzera, non gozapen eta jarduera fisikoa, jarduera ludikoa, hori sustatuko da ben, ez? Bagor, amets, momentu da nik utopiko ikustuten zerbait, baina hartarantz joateko aukera. Zen nondik abiatuko gaz, nondik eraingo klubak hartuko ditugu aliatu bezala, ala klubak utzi alde bat eta beste zerbait sortuko dugu, zinda zuen hausnarketa. Ostras, hori, ez, bertsolariren modura launa bertso sortziko nagusia. Eta asmatu behar. Gideiti pizatu urtetzen. Ez, baina gustatzen, ni pentsamendu topikoa oso gustoko dut, eta egia da gauzak aldatzeko igual, ohitu garen moduetan pentsatzari utzi behar diogula, ez? Eta aliatuak suposatzen genitunak, igual ez dira, edo bestelakoak bilatu behar ditugu, ez? Eta gauza horiekin haustea ondo iruditzen zaitez, eraikitzailea denean. Baina nik, bai uste duala, oinarria eskolaan egon behar duela, oidik ondozion moduan, eta hortatik zer eraikiko dugun, igual, originaltasunetik. Nik uste dut osagaiak argi eukita, osagai batzuekin egin dezakezu pastel bat, egin dezakezu sopa bat, egin dezakezu, ez da, baina osagaiak ondo argi erabaki, zeintzu diran baloreak, eta hortikan jungo begera bilatzen bide lagunak, ez? Eta hasiera batean baziranak, igual izateri utziko diote, berriak aurkituko ditugu, baina osagaiak. Eta nik uste osagai hortan, aurrak erdigunean jarri behar ditugula, eta nik azken bolan edo aspaldianek ere errepikatu dudan ideia txo batetan edo, ez? Nik uste aurren ametsekin ezin degula jokatu, eta ezin degula aurren ametsa, kirolarea izatearena ere akaso, amets gaizto bilakatzen utzi. Eta hortan oso fin jokatu behar dugu helduok, eta bereziki, oikiko zondo esan bezala gurasok. Nik ere utopia maite dut. Eta segurazki hori esan duen pertsona hori zuen kolaboratzailea ere asko estimatzen dut. Zera egitura alternatiboak ongi etorriak, ze normalki aurra erdigunean jartzen dute, ia denek. Eta egitura alternatiboak bakarrik Gipuzkoan ugari ditugu. Ez daukago bat eta bi. Gehiago esango nizuke, inoiz juntatu gara oso alternatiboak diren egiturak, eta ze interesgarria, ze gauza berritzaileak, desberdinak, beti aurra erdigunean. Beraz, hoiek ongi etorriak. Baino, oso gora joan da, esan dezun bezala, utopia hortan sistema hain kapitalista, patriarkal, hegemoniko baten egituran, edo irautza totala, edo erdibideko pixkanakako hortan, ez da erreza alternatiba horiek, gain hartzea sistemari. Orduan, paraleloan zergatik ez? Hau da, alternatibak etortzen direnero eta herri batean, normalki herri txikiak izaten dira, hori gauzatzeko aukera, behon deiela. Eta hori gero mantentzea ez da erreza. Baino behon deiela. Baino klubak nik esaten duenaren aurka esango detor, aliatu mantendu behar ditugula iruditzen zait, kluba ere izan daiteke, ala nahiko ezitzaile, formatzaile edo osasuntxu orientazioa aurrengan jartzen balin badu. Gero badaude alako elementu batzuk ezingo direnak aldatu, binarismoa, zera, badaude, eta hor erronka handiak daude. Eta nik ere egia esan gerra hortan nekatu egiten naiz batzutan, kirol binarismo zera hortan, horren kontra, hegemonikoaren kontra, nekagarria da. Baino, herrian ere presentzia handia du, asko mobilizatzen ditu gazteak. Orduan, pixkat beste ideia batetik, agian, barrutik ere egin, da alternatiba hori ere bilakatu, estrategia hori, ezigarriago, aldegun oso asuntxuena, eta aurroiei ere agian balore batzuk interesgarriak iritsi dakizki.
lekieke, ez da? Ze, kluben artean diferentzia handiak daude, izugarriak daude. Beraz, bueno, nik iruditzen zait biak paralelo eramateak asko aberastuko gaitula, inoiz plaza erdigunera ekartzen balin badugu eta kluba beste testuinguru batean egon, fenomeno, hori polita litzateke. Baina bitartean biak paraleloki mantenduko nituzke. Oso ondo. Bueno, Bikote, eskertzen dut mordo bat embajada onartu izana, ona etorri izana eta horretaz onartu izana. Nik uste asko ikasutela nik neuk, espero dut entzule bai baliagarri izatea hausnarketa hau. Ez dakit zuek zer egin litzaten, anabasa honetan, gustora? Bai, oso gustora eta esaten genuna, ez? Lanketa honetan aurrera ekiteko goakin eta lako gauzetan beti laguntzeko prest. Bainik esango nuke olako kanal hauek gehiago behar genituzkeela, hola hasi dugu, hasi aurretik saioa, eta zuen lehenengo podcasterako bi hola majoenak, guapoenak eta ekarri izana, bueno, eskerrak eman zuei. Autoerronka bat botako dut, eskola eta jarduera fizikoko oinarri gaurko honetan, iruditzen jat, kultura ere, ekarri beharko binukela erdigunera eta kultura anistasun hori nola bermatu gure semela behi, hor erronka badukula, eta hor iztokula ibilbiderik egindaz. Hor urrengo erronka, autoerronka, urrengo gonbidatuak horretaz hitz egiten dut. Eskerrik asko Bikote, eta ondo segi. Zauri, ondo Mila esan. esker.